Tibilitikin. Txiliti. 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 Infinity duzunean, Dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean 29 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, tablet hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Flipatxo. Kakingarria. Irakurri duzu? Ordu esan. Hau bai brifatu. Aragia, literal. Ze ona. Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria, zuk badakizulako. Hiru gazte atxilotu ditu Frantziako poliziak Donibane Loizunen. Uztailaren 14an Donibane Loizunen bertan izandako manifestazioan Jean-François Irigoyen auzapezarekin izandako istiluari lotuak izan litezke atxiloketak, lehen informazioen arabera. 200 pertsonak protesta egin zuten Donibane Loizunen Euskal Herriaren independentziaren aldeko aldarrikapenak zabalduz. Udaletxeko arrestian pankarta bat ezarri zuten eta auzapeza manifestarei oldartu zitzaien. Pankartak kentzen saiatuz bultzada batzuen ondoren herriko etxera itzuli zen manifestariei irain keinu bat eginez. Bideoan ikusi daiteke momentu hartan izan zen tentsioa. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, entretenimendua, analizia eta iritziaren bitartez. Iraiak 15 ditu, asteazkena da, eta beste azken orduko bat ere badugu, gaur esperozena, kirol arloan Aimar Olaizolak pilota utziko duela iragarri du. Goizuetan izango du azken partida, azaroaren 13an, nahi justu 42 urte beteko dituen egunean. Olaizola bigarrenak arrastosako nautziko du pilotan. Inoizko pilotari onenetako bat izan da, 23 urte baino gehiagoko ibilbide oparoa osatu du, frontoietan 14 txapel irabazita. Eta kirolekin jarraituz, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak arrazoia eman dio Espainiako Futbol Liga profesionalari eta edukierak 60% igo ditu lehen eta bigarren mailan. Orain arte futbol estadiotako edukiera 30%koa zen, aforo berriak asteburu honetatik aurrera sartuko dira indarrean. Auzitegi Nagusiko erabakia etorri da labiaren bilera baino 2 egun lehenago. Eta asteazken honetatik aurrera, Ipar Euskal Herriko osasun arloko profesional guztiek COVID-19 kontrako lehenengo dosia hartua izan beharko dute gutxienez. Txertorik jarri nahi ez duten osasun langileek beren lansaria ez dute eskuratuko. Eta kontratua behin-behinean etengo zaie. Lan egiteko baldintzak bete arte, hau da, txertoa jarri arte. Kontrolak egingo dituzte horretarako, erietxeetan eta sektore libreko osasun langileen artean ere. Dagoeneko hala ere osasun langile gehienak hartua dute txertoa, 90 eta 95 inguruk. Eta bestalde osasunaren mundu erakundea COVID ziurtagiriaren aurka agertu da. Ohartarazi duenez, ziurtagiri hori abian jartzea neurri baztertzailea da. Txertoak eskuratzeko eskubidea ez dagoelako mundu guztian bermatuta. Eta beraz, txertoak eskuratzeko eskubidea mundu osoan bermatuta egon arte, ez du egokitzate jotzen osasun ziurtagiria eskatzea. Gainera, COVID-19 aurkako txertoaren hirugarren dosia jartzearen aurka ere agertu da. Azpimarratu dute, gobernuek gutxienez urtearen amaiera arte atxeratu beharko luketela hirugarren dosia, eta soilik immunoeskazia dutenei jarri beharko litzaiekela. Eta COVID-19 ari garela, Nafarroak ostalaritzako eta gaueko aisialdirako ordutegiak zabaldu nahi ditu ostiraletik aurrera. Josu Ganuzarekin egingo dugu bat, Iruña, zein da izurriari dagokionez azken ordua? Kaixo Leire, azken ordua da, 45 positibo berri daudela hemen Nafarroan, positibotasun tasa ere apur bat igo egin dela, 3% bueltakoa, eta ospitaletan, ziu unitateetan bai beherakada nabaritzen hasia da,
dagoeneko 15 gaixo besterik ez bai daude zi unitateetan koronavirusarekin, baina ospitaletan 60 gaixoetatik jaitsi ezinik dabiltza foru erkidegoan. Zuk aipatu bezala, datorren ostiral honetatik aurrera neurriak laxatuko ditu foru agintaritzak eta tabernek beranduago ireki ahal izango dute, hala nola dantzalekuek. Bestalde, atzo arratsaldean jakin izan genuen, gobernuak bilera izan zuela behi biziekin edo ganadu biziaren ekoizleekin eta urriaren 1 aurrera entzierroak edo kaleko zezenketak ere baimenduko dituztela. Jarraituko dugu aurrera eta HT-arekin lotutako berri bat ere Nafarroatik, izan ere Marie Txibite presidenteak atzokoan iragarri zuen, zein izango den Europako funtsetatik Nafarroak HT-aren proiektura jasoko duen dirua. Bai, hala da, azkenean 155 milioi euro izango dira Nafarroak jasoko dituenak datorren urtean HT sustatzen jarraitzeko. Espainiako estatuaren partetik Nafarroak inoiz jaso duen diru kantitaterik handiena da, eta Maria Txibitek aipatu zuen hau dela trantsizio ekologikoa bideratzeko modu bakarra. Nafarroak 155 milioi euro jasoko ditu Europar Batasunetik HT sustatzeko. Maria Txibite Nafarroako lehendakariak iragarri duenez, Estatuak Europar Batasuneko berreskuratze eta resilientzia mekanismotik lortutako 155,5 milioi euro inbertituko ditu Nafarroan abiadura handiko trenaren korridorearen eraikuntza bultzatzeko. Txibitek adierazi duenez, Nafarroak dituen tren azpiegiturak egokitu egin behar ditu etorkizuneko premiei erantzuteko. Eta horregatik defendatu du bai Madrilek eta bai foru gobernuak prestazio handiko trena garatzearen alde egineko apustu irmoa. Diru kantitate horren iritsiera txalotu du presidenteak. Sin duda es una gran noticia para el desarrollo de Navarra, porque a través de los corredores transeuropeos se va a realizar el principal flujo de tráfico de pasajeros y mercancías en la Unión Europea. Modu horretan, garraio, mugikortasun eta hiri agendaren ministerioak 155 milioi euro inbertituko ditu abiadura handiko plataforma eraikitzeko Tafai eta Kanpana serrien arteko zatian. Horrez gain beste 40 milioi euro jartzea aurreikusten du 0 zatia izenekoan Castejonen. Hain zuzen ere, plataforma hau 4,1 kilometroko lotura da eta abiadura handiko plataforma Kasetas Bilbo linearekin lotuko du. Maria Txibite presidenteak HT eta garapen jasangarria eskutik doazela defendatu du, eta herritarrentzako zein enpresentzako onuragarria izango dela defendatu. Que los territorios, como es nuestro caso, que estén conectados mediante el tren, serán más competitivos y tendrán una herramienta más para impulsar el desarrollo económico de su comunidad. Gogoratu behar da duela gutxi Nafarroako korridorea Atlantikoko trenbide korridorean sartu duela Europar Batasunak. Bestalde Josu, autogintzari dagokionean ziurtzat jotzen zuten Nafarroako agintariek, Volkswagenek auto elektrikoaren ekoizpena izango zuela erkidegoan, baina badirudi hori aldatu dela aste honetan. Bai, atzo bertan eta HT-eri buruzko agerraldi horretan, bere nolabaiteko kezka adierazi zuen Maria Txibitek, naiz eta hitz horiek erabili ez, eta susmoa da eta hitz egiten denaren arabera, hemen gobernu inguruan hitz egiten denaren arabera, Martorellek eramango duela Volkswagen autoelektrikoaren ekoizpen osoa. Gauzak horrela, kezka geroz eta handiagoa da hemen, norabide aldaketa horrengatik, eta gaur bertan UGTek aurkeztu egin du autogintza sektoreari buruzko lan txostena, eta bertan galdetu egin diote UGTeko bozeramaileari Lorenzo Riosi egoerari buruz, eta ere kezkatuta agertu da.
Josu, kirolari dagokionez, Osasunak igandeko porrota ahaztu nahi izango du Alabesten aurkako derbian, eta izan ere azken aldian kirol arloan soilik ez, arlo instituzionalean eta epaitegietan ere izan da notizia Gaztelu plazako taldea. Bai, hala da, kirolari eutxita gogoratu behar dugu, igandean 1-4 galdu zuela Valentziaren aurka Osasunak eta porrot hori azteko derbia daukala Mendizorrotzan, oraindik partidurik irabazi ez duen Alabesen aurka hain zuzen ere. Bestalde, auzitegietan, izan da izpidea aste honetan, astelen honetan, astekoa baitzen, Patxi Izko presidente ohiaren aurkako epaiketa, klubetik dirua eraman zuelakoan, 2 milioi euro baino gehiago eramatea leporatzen zitzaio, baina azkenean fiskaltzarekin akordioa adostu zuten, Osasunak, Izkok eta fiskaltzak berak, eta kartzela zigor labur bat onartu egin du Patxi Izkok eta klubari 800.000 euro itzuli beharko dizkio. Eta bestalde, igandean jakin izan zen klubaren asanbladak bazkideek babestu egin zutela Liga eta CVC Putre funtsaren arteko akordioa. Estatutuen aldaketa eta CVC funtsarekiko akordioa onartu ditu Osasunak. Igandean ospaturiko ezoiko asanblada orokorrean Luis Zabalza presidentea berriro ere lehendakarigai izatea ahalbidetuko duen barne araudiaren erreforma eta kluba 50 urtez zorpetuko duen liga eta inbertsio funts baten arteko akordioari argi berdea eman zieten bazkideek. Bileran ere, sadarren erreformaren gainkostua 7 milioikoa izan zela jakinarazi zuen klubak, aurre ikusitakoa 6 milioi euroak baino 143 altuagoa. Egoerari aurre egiteko neurrien artean, 3 urtez estadioaren izena eramango duen babesletza proiektua aurreratu dute, nahiz eta horren inguruko xehetasunak ohiko batzar nagusian emango dituzten. Gorritxoen masa sozialaren sektore batek kontzientziaz bozkatzeko deia egin zuen arren, Osasunako bazkide konpromisarioek erabaki dute Klub Nafarra CVC inbertsio funtsaren eta La Ligaren arteko akordioaren barruan egotea, Navarrarenan egindako ezoiko batzar orokorrean. Bazkide konpromisarioek La Ligako akordioarekin bat egitea onartu dute, aldeko 373 botorekin, kontrako 26rekin eta 4 abstentziorekin. Horrela, CVCren ekarpen ekonomikoarekin klub iruindarrak 52 milioi euro jasoko ditu eta horietako batzuek dagoeneko baduten orakoa. 6,5 euro taxoareko lursail bat berrerosteko joango dira, etorkizunean instalazioak modernizatzeko eta 15 banku zorra ordaintzeko. Horren truke datozen 50 urteetarako telebista eskubideen 11% inguru saldu dute Gorritxoek. Eguneko 2. plater gisa batzarrak aurrera atera du estatutu sozialen idazketa berriaren proposamena 383 baiezko botorekin, 3 ezezkorekin eta 3 abstentziori esker. Babesa erabatekoa izan da eta Zabalza hurrengo hauteskundeetan aurkeztu ahal izango da, onespen horri esker. Eskerrik asko Josu Ganuza informatzeagatik. Eskerrik asko zuei Leire. Eta ekonomia gaiei helduta aldi baterako lan erregulazio txostenak luzatzeko akordioa sinatu du gizarte elkarrizketarako mahaiak Eusko Jaurlaritzak, patronalak eta Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek sinatutako 5 akordioetako bat da. Baita lanbide kualifikazio eta espezializazioen euskal sistema garatzeko akordioa sinatu dute Jaurlaritzak eta eragile sozialek. Eta gaur bilduko da Eusko Jaurlaritza, Tubacexeko zuzendaritza eta enpresa batzordearekin gatazkaren egoera ezagutzeko eta alde bakoitzaren proposamen zehatzak zeintzuk diren jakiteko, irtenbide bat aurkitzeko aukerak ebaluatzeko asmoz. Bilera enpresak eskatuta egingo da eta langileek 200 egun baino gehiago daramatzate greban, 129 lanpostu suntsiketaren aurrean. Baina ez da lan gatazka bakarra, Aiara de Urreta. Eta ekonomiari dagokionez, ArcelorMittal, PCB-ITP Aereo eta Novaltiako langileak dira albiste gaurkoan. Batetik Sestaoko ArcelorMittal enpresa batzordeak bertan bera utzi ditu irailerako aurreikusitako lan usteak zuzendaritzarekin akordio bat lortu ostean.
Horrela, enpresa gutxieneko plantilla bat izango du eta horrez gain aldi baterako langileak pizkanaka izango dira enpresako behargin eta langile mugabeen kontratazioa arautuko da. Bien bitartean, ELA sindikatuak bere partetik borroka eta mobilizazioak defendatu ditu. Enplegua ez galtzeko eta lan baldintzak ez prekariezatzeko bidea baitira. Bestalde, PCB-ITP aereo lantegiko beharginek epaitegitara itzuliko dira ostegun honetan. Enpresak apiriletik aplikatu duen lan erregulazio espedientea epaituko da. Ez zen akordiorik egon eta horregatik ELA, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek helegitea aurkeztu zuten. Horrezagatik protesta antolatu dute ostegunean epaitegiaren atarian. Era berean langileek gogoratu dute zuzendaritzak kaleratzeko asmo zituen 87 langileak maiatzetik soldata kobratzen ari direla, baina ez dietela lantegian sartzen utzi. Gaur-gaurko auzitegi gorenaren erabakiaren zain daude. Enpresak helegitea aurkeztu baitzuen ebazpena indargabetzeko asmoz. Eta bestetik Novaltiako langileek ia 800 egun daramatzate greman hitzarmen propio baten eta soldaten igoeraren alde. Horrela, irailaren 21erako manifestazioa egingo dute lan ikuskaritzaren jarrera salatzeko. Izan ere, zuzendaritzaren konplizea izatea leporatu diote. Besteak beste, ohartarazi dute lan ikuskaritzak ontzat ematen duela enpresak hilero €100 ordaintzea lanuzteak egiten ez duten langileei. Eta beste errekor bat hautsiko du gaur argindarraren prezioak. Inoizko garestiena izango da 112,68 euro megabat ordua. Atzo baina ia €20 garestiagoa eta iazko prezioa hirukoiztu du. Espainiako gobernuak argiaren kostua murrizteko neurriak iragarri eta biharamunean argindarraren prezioak goraka segitzen du. Esan dugu Pedro Sánchezek argindarraren prezioa mugatzeko neurriak iragarri eta argindarraren konpainiak haserretu egin dira. Zentral nuklearrak ixteko mehatxuak egin dituzte. Egoera ulertzeko batailaren beste aldean dugu Aitor Urresti, energia berriztagarrietako irakaslea Euskal Herriko Unibertsitatean. Eguerdion, ongi etorri? Eguerdion, bai. Atzo Espainiako gobernuak iragarritako neurrien artean daude, adibidez, argindarraren zerga hori jaistea eta baita ere gainsariaren zati bat itzuli beharko dutela, bai zentral nuklearrek eta elektrikoek. Bai, hala da, ikusten da hainbat teknologiek gaur egun gainprezio bat lortzen ari dira da, guztiz justifikatuta ez dagoena, eta horregaitik nolabait araitu nahi izan da, gainprezio horiek itzuli behar dituztela behin ondo auditatuta daudenean urtea amaituta. Eta horren aurrean, esan dugun txantaiatzat hartu duten askok, enpresa elektrikoek adierazi dutela zentral elektrikoak itxiko dituztela horren aurrean. Bai, hori txantai bat bezala ulertu behar dugu, besterik ez dago. Izatez, azken, betidanik esan izan da, energia nuklearra merkea dala, enpresek bereiek esaten dute, eta orain gainprezio bat irabazten dutenean atzera, txantai bezala esaten dute zentral hauek itziko dituztela. Pentsatu behar dugu, zentral nuklearrak aspalditik ja beraien inbertzioa itzuli dindala besteak beste moratoria nuklearraren bidez, kasu honetan 4.000 milioi euro izan ziren hainbat urteetan enpresei emandakoak, eta orain, gaini irabazi batzuk dauzkatenean, eskatzen denean, pixkat solidaritate pixkat eukitzia, honelako txantaiarekin etortzen dira. Pentsatu behar dugu honelakoa gertatzen deneko lehenaldia ez dela, hemendik gertu Garoña itzi zutenean, Nuklenorrek itzi zuen, esatez Iberdrola gehi Endesa, hau utzi zutenean halako egun batetik besterako itziera izan zala, eta horregaitik ja izun bat jaso zuten 18 milioi eurokoa, beraz, argi badaukat itzi nahi justela, itzi esatela, nik uste dut, asko pozik ibiliko ginetekela pentsatuta energia nuklearraia behingoz estatu mailan desagertu izintela.
Bai, esandakoak azken finean ere beste eztabaida bat ere piztu dezakezta, energia nuklearraren behar hori dena den bitartean, neurri horiek, faktura murrizteko neurri horiek indarrean sartzen diren bitartean, gaur berriro ere errekorra gainditu du argindarraren fakturak edo prezioak. Bai, hala da, eta gainera pentsatu behar dugu estatuko prezioa gaur badala ia ordu guztietan Europako preziorik merkeena. Hau da, une honetan gertatzen ari dana, ez da bakarrik estatuan gertatzen, Europa maila osoan gertatzen ari daneko prozesu bat da. Badaude, nolabaiteko faktore batzuk azaldu dezaketena gertatzen dana, baina ikusten dugu baita ere Europa maila osoan mugimendu arraro batzuk eta hortze enpresa elektrikoen nolabaiteko espekulazio mugimenduak antzematen dira eta horregaitik nolabait hasi dira leku askotatik eta baita ere gobernutik hau aztertu nahian eta neurri berriak ezarri nahian. Ikusi behar dugu epe laburrean honek konponbiderik ote daukan, baina batez ere epe luzera zenolako konponbideak aurkitu ditzakegu. Eta egoera honen aurrean energia berriztagarriak zer nolako papera jokatu ahalko lukete? Bueno, energia berriztagarriek gaur egun beste teknologiekiko merkeenak dira, beraz energia berriztagarriek sartzen direnean prezioa jaisten da. Orain udazkenera ailegatzen garela bereziki energia eolikoak gorantza igo du eta ziurrenik horrek merkatu arrunt baten edo modu arruntean funtzionatzen duen merkatu baten prezioen beherakada bat suposatu beharko luke, ikusiko dugu zer gertatzen den, baina haratago energia gero eta energia berriztagarri gehiago merkatuan sartuta prezioa beherantza egingo du. Zer gertatzen da, gaur egun energia berriztagarrien parte garrantzitsu bat ez dagoela merkatu elektrikoa modu librean saltzen, baizik eta kontratu bilateral batzuen bidez saltzen da zuzenean merkatutik pasatu gabe eta beraz prezioa jaitsi gabe. Eta hori baita ere estatutik badaude subasta berri batzuk atera nahiean energia berriztagarri merke hauek baita ere merkatuan sartzeko eta elektrizitatearen prezioa jaitzian izateko. Eskerrik asko Aitor Urresti horrelako gakoak emateagatik hurrengora arte. Hurrengora arte bai. Eta politika arloan Eusko Jaurlaritza eta Espainiako gobernua ostiralean bilduko dira, eskumenen transferentziaz hitz egiteko. Bilerei berrekingo diete Gernikako estatutuan jasota dauden eskuduntzen transferentzia etenda geratu baitzen COVID-19 pandemiaren eraginez. Espetxeen eskumena urriaren batean transferentzia aurre ikusten da, itxaso atutza Bizkaia irratian estandakoak. Egiten jaki esan eskariak bete daki esala. Batez be, eurek sinatutako gauzak ere badiralako, eurek akordio horretan bat etorri ginalako, eta batzuk legean ere, eurek, Espainiako gobernuak jarritakoak diralako, eta ingreso minimo vital famatu hori deitzen den ere, hori eurek legeztatu dabe. Beraz, legean dagoana bete dagiela. Igazko urrian betetzekoak ziren eskumen horren transferentzia, eta oraindik zaigagoz, ezta? Eta danaren atzaki ezin da pandemia izan. Bestalde, Marisol Iparagirre etako buruzakihoi historikoak 15 urteko beste kartzela zigor bat onartu du Auzitegi Nazionalean egindako epaiketan. 1987an Bilbon Guggenheim Museoaren inaugurazioan Juan Carlos Erregea hiltzeko agindua emateagatik. Fiskalak 27 urtetik 15 urtera jaitsi du bere eskaera koroaren aurkako delitua eta armak gordetzea egotzita akusatuak akordioa onartu du. Eta Unai Paroten biktimen omenez ekitaldia egingo dute Espainiako gobernuaren ordezkaritzak eta Gasteizko memorialak Sarek Arrasaten antolatu duen manifestazioaren bezperan ostiralean bertan izango da Gasteizen eta bertan izango da baita ere Inigo Urkullu lehendakaria. Zenbait alderdik eta biktimen elkartek presoaren aldeko mobilizazioa dela iritzi diote eta debekatzea ere eskatu dute. Sarek behin baino gehiagotan azaldu du hala ere, egun horretan ez dela omenaldirik egongo, euskal presoei aplikatutako salbuespen legedia salatuko dutela baizik. Eta Katalunian gaur emango zaio hasiera Generalitatearen eta Espainiako gobernuaren arteko elkarrizketa mahaiari. Pedro Sánchez, Espainiako presidentea bertan izango da, baina Junts per Kat alderdia elkarrizketa mahaitik kanpo gelditu da.
Alderdiak Jordi Sánchez, Jordi Turull eta Miriam Nogueras izendatu zituen ordezkari, baina Generalitateko kideak ez direla eta beste proposamen bat egitea eskatu zien Per Aragones presidenteak. Alderdiak nahiago izan du mailan ez egotea, Aragonesen irizpidearen atzean Moncloaren betoa eta zentsura daudela salatuta. Pedro Sánchezek bere aldetik baldintza jarri du autodeterminazio erreferenduma elkarrizketatik kanpo geratzea. Espainiako gobernuburuak adierazi duenez, elkarrizketak luze joko du. Eta jarraian Ertamerika eta Hego Amerikara joango gara, Bero Satrustegi kazetariarekin bat egingo dugu eguerdion. Eguerdion. Esan bezala, Ertamerika eta Hego Amerikako gaurkotasunari bide emango diogu eta horien artean da Mexikon emakumeen eskubideen urrats historikoa izan dela, izan ere abortua despenalizatu baitute. Bai, aurrera pauso garrantzitsua, dudari gabe, baina asko dago oraindik deseraikitzeko. Abortua ilegala baita, oraindik 28 estatutan, Mexiko 32 osatzen dute. Hori gutxiez eta estatu bakoitzak lege propioak ditu. Horregatik emakume eta haurdun dauden pertsona askok herrialdea zeharkatzen dute abortatzeko. Oraingoan, Koahuila estatuak despenalizatu du abortua. Aurrerantzean beraz, haurdunaldiaren borondatezko etenaldiak ez du kartzela zigorrik jasoko. Erabaki iraultzailea eta aurrekaria izan daitekena beste estatu batzuetan abortua legalizatzearen debatea gortera eramateko. Eta bestalde, Brasilera begira ere jarri behar gara, izan ere Jair Bolsonarok presidenteak krisi instituzionala sortu du, berrik ikusi dugu mehatxu eginez auzitegietara edo botere judizialera, hobeto esan da, zer ari da gertatzen? Jair Bolsonaroren azkeneko gertaerekin edo milaka pertsona atera dira kalera Jair Bolsonaro lehendakariaren kontra, baina kasu honetan, CNN-kateak azpimarratu bezala, manifestazioak ez ditu ezkerrak antolatu. Kutsu liberala duen Movimiento Brasil Libre izan da, eta Haiako nazioarteko gorte penalera eraman nahi dute Bolsonaro genozidioagatik. COVID-19aren krisian izan duen paperagatik zehazki. Beste herrialde batzuen eredua aurrean, berandu harturiko neurriengatik, eraginkorrak izan ez ziren, baina martxan jarritako erabakiengatik eta besteak beste ustelkeria leporatzen diote txertoen dosiekin egindako negozioagatik. 2022an ospatuko diren Brasilu hauteskundei begira, Movimiento Brasil Libreren proposamena 3. pertsona bat litzateke. Hortxe dago zalantza beraz. Lula da Silva edo Jair Bolsonaro ez diren norbaitek hauteskundeak irabazi ditzakeen, edo momentuz alde batera utzi beharreko jomugaden. Eta Haitira begira ere jarri behar gara, izan ere herrialdeak krisi soziopolitiko sakona bizitzen ari da. Alde batetik duela hilabete bat gertatutako lurrikararen ondoren, oraindik ere lanean ari baitira, eta bestalde abuztuan bertako presidentea erail baitzuten. Bai, Latinoamerikako herrialde pobreena dena oraindik, ez da 2010ko lurrikaratik eta 2016ko urakanetik altxatu, eta 2021ak gogor jo du. Abuztuaren 14an sufritu zuten 7,2 graduko lurrikarak, ia 2200 hildako utzi ditu, 12.000 zauritu baino gehiago eta gutxienez 300 desagertu. Egoera hau, herritarren 74% pobrezia eta lasearen azpitik bizi den herrialde batean. Horri krisi sanitarioa eta krisi soziopolitikoa gehitu behar dizkiogu. Kasu honetan, aipatu gabe gelditu ezin daitekena, botere hutsunea harrotu zuen gertaera. Uztailean Jovenel Moise presidentea erail zuten, Kolonbiako armadako militarroiak ziren mertzenarioek. Eta azkenik migratzaileen aferari ere erreparatu behar diogu, eta urte amaierarako 1 milioi migratzaileri behin-behinean behintzat Kolonbian geratzeko baimena eman nahi die Bogotak. Bai, behin-behineko baimena jasoko dutela adierazi du Bogotak, eta modu honetan oinarrizko zerbitzuak erabiltzen ahalko dituztela azpimarratu du. Gehienak Venezuelatik ihesi joandakoak dira batetik, eta bestetik Kolonbia eta Panamaren arteko mugan harrapatuta daudenak euren bidea iparralderantz jarraitzeko asmoarekin. Azken honi arreta berezia jarrita, Dariengo tapoia edo oiana da migratzaiek zeharkatzen dutena Panamara iristeko. Munduko bide arriskutsuenetako bat da droga eta giza trafikatzaileengatik. Abuztuaren 11an, Panamak eta Kolonbiak akordio bat
sinatu zuten, immigrazioa nolabait kontrolatzeko, eta hitz gutxitan, Kolonbiak egunean, asteartetik larun batera, 650 pertsonari muga zeharkatzen utziko zien. Irailaren batetik aurrera ordea, 50 murriztuko zen aipatutako akordioaren arabera. Hala ere, Panamako migrazioetarako zerbitzuak salatu du abuztuan, egunero, 900 pertsonek zeharkatzen zutela muga. Asmoa beraz, egoera nola edo ala kontrolatzeko urte amaierarako behin-behineko milioi bat baimen ematea da. Eskerrik asko Bero Satrustegi informatzeagatik. Bai, zuei, eskerrik asko. Arte bat eta jarraian itzuliko gara Mikel Otero Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea elkarrizketatzeko orain arte. Urro kandela aitortu arren, ohartarazi dute osasun publikoarentzako mehatxu nagusia dela Parisko hitzarmena ez betetzea. 2015ean 197 herrialdek sinatu zuten akordio horrek munduko berotzea 1,5 gradutik beherakoa izatea erdietsi nahi du. Editorialaren arabera, aurrerapen batzuk egin dira berotegi gasak murriztuz joateko, baina ez dira nahikoak izan. Erresuma Batuko klima aldaketarako osasun aliantzako baten bidez adierazi du klima eta ingurumen krisari aurre egiteokin bidea ezin dela egon zain pandemiarengatik. Ome osasunaren mundu erakundeko Tedros Adhanom zuzendari nagusiak adierazi duenez, klima larrialdiak dakarren arriskuak txiki utz dezake edozein gaixotasunek dakarrena. IPCC klima aldaketari aurre egiteko gobernuarteko aditu taldeak eginiko txostena frogatzen du temperaturaren igoera txikienak ere gure osasuna eta etorkizuna arriskuan jartzen dituela. Gurera etorriz klima larrialdiare bada urte politiko berrirako zehaztutako erronka nagusia. EH Bilduren kasuan klima aldaketa lehen lerroa nahi du. Arnaldo Otegi koalizioko koordinatzaile nagusiak gogora ekarri du aurten datu oso kezkagarriak agertu direla. Groenlandian lehen aldiz euria egin du. Lehen aldiz. Kanadan muturreko giroak bizi izan dituzte, 50 gradotara helduta. 50 gradotik haratago, ero 50 gradoarekin bizitza ez da posible. Bai? Baina gauza bere ikusi dugu Iberiar peninsularen hegoaldean eta bar. Egungo konsumo eta produkzio ereduerekin bizitza ez da sostengarri izango planetan. Horiala nabarmendu du belaunaldi berriei planeta bizigarri bat utzi ahal izateko orain hartu behar direla neurriak. Bien bitartean itxaso atutxa Bizkaiburu Batzarraren presidentea 11ko magazinean izan genuen pasaden astean eta klima larrialdia zarietu zen. Ikusi dugu salako lurrikarak edo beroak zer eragiten dauen edo urak zein darra daukan, ezta? Eta hau ez da bere sortu. Norbaitek sortu dau eta guztion arteko jarrera pertsonalak ere sortzen dabe. Gaineratu zuen garapen ekonomikoa ingurumen zaintzarekin batez badaramagu arazo bat izango dugula. Nik usteot gero eta gehiago ulertzen dugula, hau batera eroaten ez daben gobernu, enpresa eta baita norbanako gugu, edozein gutariko edozein pertsonak gizartetik kanpo gelditzen dirala. Aurretik aipatutako 220 zientzia agerkarik nabarmendu dute elkarlan globala posible izango dela bakarrik herrialderik aberatsenek ahalegin gehiago egiten badituzte, euren kontsuma gutxitu eta munduko gainerako herrialdei lagundu. Eta egunero legez elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurkoan gurea dugu Mikel Otero Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea. Eguardion eta ongi etorria. Kaixo, eguardion. Lehenik eta behin denon ahotan dagoen gai bati buruz galdetu behar dizugu argindarraren prezioaren etengabeko igoera hori eta atzo enpresa elektrikoek egindako mehatxu hori, ezta, zentral nuklearrak ixtearen mehatxu hori. Nola hartu dituzue adierazpenak? Bueno, nik uste dut enpresa elektrikoek txantai onartezin bat egiten dutela
adierazpen horiekin eta ez direla onargarriak inondik inora, ezta. Txantei bat da, baina aldi berean, nolabait ere, erakusle bat da gaur egun zer indar harreman dagoen botere publiko eta botere pribatuen artean, ezta. Badaude hor hiru enpresa batipat, izugarrizko boterea metatu dutenak, eta badaukate gaitasun bat, nolabait ere, hor dagoak botatzeko edozein gobernuei, eta hori ari gara ikusten, ezta. Nik uste dut, inkluso adierazpen horien aurrean neurriak hartu behar direla, ze azkenean sistema elektrikoa segurtasunarekin oso lotua dago, eta nolabait ere, sasi sabotai bat proposatzen ari dira, ezta. Beraz, kezkagarria bai. Eta atzo Pedro Sánchezek iragarritako neurriez gain, faktura hori murrizteko hartutako neurriez gain, bestelakorik egin daiteke zein da Euskal Herria Bilduren proposamena? Nik uste dut haratago joan ditezkela, ez dut esango neurri pakete hori norabide txarrean doanik, nik uste dut norabide honean doala, egia da, neurri guztiak ez direla berdinak, ez da, nik uste dut, irabazi ilegitimoen aurrean hartutako neurriak ona direla, uste dugu baita ere margina handiago izan zitekela, gero enkanten edo subasten inguruan hartutako neurriak interesgarriak dira, eta erabiltzaile zaurgarrienen babesari bideratutako neurria ere interesgarria dela. Badago gehiago egiterik? Bai, noski, badago gehiago egiterik. Ze azken finean, gaur egun prezioa nola finkatzen den merkatu elektrikoan hori aldatu behar da. Ez du aldatu behar Estatu Espainolak bakarrik, baizik Europa osoan aldatu behar da, ezta? Enpresen irabaziei begiratutako prezio finkatze sistema bat dago, eta horri eskua sartu behar zaio. Eta horretaz gain, bai, publifikazio lanak ere egin behar dira, bai, hidroelektrikoen kontzezioak amaitzen diren neurrian hori publikoki kudeatu behar da, eta badago gehiago egiterik horren imagina badago. Etengabeko igoera horren atzean dauden kausen artean bat dago eta gazaren prezioaren igoera da. Horren arira Arantza Tapia sailburuak zioen Euskal Herrian gaza ez sustiagatzeagatik izan dela kausetako bat, zerbait aldatuko luke horrek? Nik uste dut ez dela egia, eta Arantza Tapiak hori oso ondo daki, bera gas hori bultzatzen aritu da, eta orain bakuina bat sartu nahi du zentzu norabide horretan, ezta. Hasteko Euskal Herrian errentagarria den gasik ez dago, eta nik uste dut hortik abiatu beharko genukela. Eta gero, naiz eta gasa egongo balitz, eta de hecho Eusko Jaurlaritza Errioxen gasa ateratzen ari da, eta horrek prezioa ez du merketzen. Azkenean gasa guztiatzen da, eta merkatuan sartzen da, eta merkatuko prezioekin nahazten da. Hori ikusten ari gara beste estatuetan, adibidez, Europan ekoizleak diren estatuak, adibidez, Herbeherak edo Erresuma Batuak, gasa ekoizten dute, eta argindarraren prezioa ez da jaitsi, adibidez, Erresuma Batuan, hemen baino askoz ere garestiagoa dago oraindik. Beraz, nik uste, errealitateak argi erakusten duela gasaren prezioa, eta Euskal Herrian egon zitekeen gasa horren arteko erlaziorik ez dagoela, eta Arantza Tapia badaki. Esan dugu, argindarraren prezioak goraka, gasarenak ere, eta gasolinaren prezioak ere goraka egiten ari den honetan, trantsizio energetikoa asko hitz egiten ari da, zein da bide horria? Bueno, hemen gako asko egongo lirateke, ez da, hasteko argi dago, etorkizunean energia gutxiago kontsumituz egin beharko ditugula gauza, beraz eraginkortasunean aurrerapen asko dauzkagu egiteko. Beste alde batetik, argi dago baita ere, azken finean gure sistema osoa hornitu duten baliabideak fosilak zirela, hau da, mugatuak ziren balia batzuk zirela, eta gainera CO2 isurtzaileak zirela, beraz, atzean utzi behar ditugu bai ala bai, eta atzean ez baditugu uzten, eskasia bera etorriko da, eta prezioen joera tendentziala gorantzkoa izango da. Beraz, energia berriztagarrien aldeko apustu sendoa eta azkarra egin beharra dago, eta horrek, implikazio asko dituela esango nuke sektore desberdinetan. Baina, ohitura batzuk ere aldatzen hasi behar dugu. Bai, horren arira Arnaldo Otegik zion, ezta, gaur egun dugun sistema produktibo eta kontsumo sistemarekin jarraituz gero, bide okerretik goazela. Bai, argi dago, ez da, nik uste dut, ontzat edo hartu dugula gaur egun ditugun ohiturak, ez da, gure bizitzeko eta kontsumitzeko ohiturak, eta argi dago, etorkizunean, planetari eragin dizkiogun kalteengatik, hemen ordainak etorriko direla, eta baliabide gutxiagoko mundu baterantz goazela, ez da. Horrek esan nahi du, aldaketa asko eman beharko ditugula gure bizitzan, eta orain arte normaltza jotzen ditugun, hainbat, portaera edo
eginkizun, igual ez oizkotzat hartzen hasi behar dugula. Edozein kasutan, gure sistema produktibo osoari eragiten dion kontu bat da, eta atalez atal neurri zehatzak proposatzen joan beharko dugu. Azken urtean, Europan zehar, Europa mailan baita ere, agendaren erdialdean kokatu da transizio ekologiko hori, klima larrialdiari nola aurre egin, eta Euskal Herria Bilduren lehentasunetako bat ere bada hori. Ildo horretatik Europako funtsak etorriko dira, eta behintzat Nafarroko gobernuak adierazi du abiadura handiko trenari dirutza emango diola. Bai, espero zitekena zen, ze hainbat gobernu bere burugo gorkeriarekin bere horretan jarraitzen dute, nik uste dut trenbidearen promozioa egin behar dela, baina ez abiadura handiko trenen bitartez, ezta, nik uste dut azken urteetan inbertsioak eta erabat desorekatuak izan direla, abiadura handiko lerroa pila bat bultzatu da, eta abiadura ez handiko trena galtzen utzi da, eta hori inbertsioak egin ordez, berriro ere abiadura handiko trenean zentratzen ari dira. Nik uste dut ez dela apustu egokia, beste etekin batzuk dituzten inbertsioak egin daitezkela, inkluso trenari begiratzen balin badiogu, baina, edozein kasutan, Europako funtsak ekartzen duten aldaketa edo transizioa egiteko aukerak hori baino gehiago ere izango dira, eta oraindik garaiz gaudela uste dut, inbertsio horiek norabide zuzenean moldatzeko, egokitzeko, bideratzeko, ze transizio ekologikoari bai garrantzi zentrala edo erdigunean kokatu behar dugula aldaketa egiterako orduan. Europako funtsak eskatzeko zerrenda horretan ere ageri dira CO2 isurketa izugarriak dituzten enpresa batzuk, esaterako Petronor, ez? Bai, argi dago, eta nik uste dut Petronorrek, nik uste dut Euskal Herrian arazo bat daukagula Petronorrekin, baina arazo handiena Petronorrek berak duela. Ze isurtzaile erraldoi bat da, eta Petronorrek badaki, hemendikan hamarkada gutxitara, bere aktibitatea, bere jarduera, erabat birmoldatu beharko duela, edo bestela, itxiera bat etorriko zaiola, ezta. Azkenean, deskarbonizazio prozesu batean sartuak baldin bagaude, argi dago, Petronor bezalako enpresa isurtzaile, kontaminante batek ez duela lekurik, ezta. Dirua nola bideratu? Orain hidrogenoaren apustuarekin ari dira, erregai sintetikoak eta bar, eta nik ez diot kentzen hidrogenoari etorkizunean paper bat izan beharko du, ze garraia astunarekin eta oraindik elektrifikazioaren bidez ez dago soluzio argirik, baina iruditzen zait gaur egun hidrogenoaren inguruan Petronorrek egin duen apustua gaindimentsionatua dela teknologian duen garapenarekiko, ez da. Beraz, ikusiko dugu zertan geratzen den, baina kontuz ere, diru xautze publiko bat etorri daitekelako Petronor bezalako jarduerak salbatzeko asmoarekin. Eta klima larrialdiak sortutako arazoak oso loturik daude gaur egun lan arloarekin baita ere, ez da, autogintza da sektoreetako bat, ikusten ari gara adibidez Volkswagen Nafarroan dituen arazoak, edo mikrotxipen eskazia, Mercedes Arabakoa barkatu, lantegia itxita jarraitzen baitu mikrotxipen eskazi global horren ondorioz. Argi dago, autogintza sektoreak eta are orokorrago mugikortasun sektoreak aldaketa handiak izango dituela, eta argi dago baita ere, autotxikietan eta elektrifikazio prozesuan sakontzen ari garela, mundu mailan, Europa mailan, eta baita hemen ere, atzerapenarekin baldin bagoaz ere, eta gure industria eta gure ekoizpen sistema autogintzari oso lotua dagoela, 10.000 enplegu ditugu arlo horretan, eta etorkizuneko autoelektrikoak, autoparte gutxiago izango ditu, eta hor ere, beste lan esparru batzuk iriki beharko dira, edo beste autogintzari lotutako beste sektore batzuei ere lehentasuna eman beharko zaie, ezta. Guk zentzu horretan askotan esan dugu, orain energia biltegiratzearekin eta bateriekin eta hor lan handi bat dagoela egiteko, eta nik uste dut Euskal autogintza sektorea nolabait ere, eremu publikotik ere akonpainamendu bat ere egin behar zaiola, eta habilidade berriak eta ekoizpen mota berriak bultzatu behar ditugula, baino asko dago jokoan, hori dudarik ez. Ez da sektore bakarrekin kalarrian dagoena, hainbat lan gatazka ikusten ari gara Euskal Herrian, hala ere, instituzioetatik, jaurlaritzatik errekuperazioaren garaia dela azpimarratzen dute. Bat egiten duzue adierazpen horiekin?
Ni oso kontu zibiliko nitzake, rekuperazio edo normaltasunaren garaietara iristen ari garela. Argi dago, pandemiaren ostean egondako krisi eta beherakada ekonomiko horren ondorioz, orain suspertze bat edo goraka bat etorri dela, baina hor arazo batzuk gelditu dira pendiente, eta guztia ez dago soluzionatua, ez da. Hasteko krisia etorri aurretik, bazeuden arazo batzuk, egiturazkoak zirenak, gure eredu produktiboaren birmoldaketa bat etorri behar zuen, eta horri ere atentzioa jarri behar diogu. Eta gero, zer da normaltasuna? Normaltasuna Jaurlaritzarentzako da 2019an zeuden langabeziaren 10% berreskuratzea. Guk hori normala ez dugu ikusten. Normala da pandemiaren aurrean zegoen lan baldintzen kaskartze hori etortzea edo berreskuratzea, ez zaigu normala iruditzen, ez da. Nik uste dut Jaurlaritzak nahi duela, nolabait ere galdu den egonkortasun horren bila ari dela, baino egonkortasuna, baino egonkorkeri batean daudela, eta argi dagoena da mundua eraldatzen ari dela, eta modu azkar batean eraldatzen ari dela, eta beraz, aurreko normaltasunak orain datozen garai berrietarako eta orain aurrean ditugun erronka berrientzako ez duela balio. Besteak beste esan dugu hainbat lan gatazka dagoela gurean, besteak beste batek zena agian erakusgarriena, ez da 200 egun baino gehiago daramatzetelako greban langileek, eta gaur bildu dira bai enpresa batzordea eta bai zuzendaritza Jaurlaritzarekin, nola ikusten duzue afera? Nik uste dut, Tubacexen aferan gauza desberdinak ikusten direla, ez da, hasteko ze garrantzitsua izaten jarraitzen duen langileriaren borroka bere bizi baldintzak mantentzeko, hori hasteko. Beste alde batetik, ze kurioso izan den, epaitegiek eta eman dituzten erresoluzioak, ez bakarrik Tubacexeko arazoan, Arnoan, Petronorren eta bar, eta kanporatzeak eta nola ez ziren zilegiak, ez da. Hau da, nola hainbat enpresek aprobetxatu duten egoera konjuntural hau, aprobetxatzeko lan kostuak eta gutxitzeko, ez da. Beraz, zertan geratuko da, ikusiko dugu, argi dago baita ere, sektore desberdinetan eraldaketak etortzen ari direla, sektore galtzaile eta irabazleak egongo direla aurrean ditugun erronken aurrean, eta langileei bere bizit baldintzak berbatzen jarraitu behar dugula, gaur egun dituzten lanpostuetan ez baldin bada, antzekoetan birziklapenak eta abar eginez. Edozein kasutan, eredugarria guztiz, Tubacexen borrokai dudarik gabe. Lan arloaz ari garela eta ingurumenaz ere ari garela, Zaldibar buruz ere hitz egin behar dugu. Azken auzia izan da, Berter Recyclingeko arduradunak ez direla kartzelara joango, adostasun batera heldu baitira, Euskal Herria Bilduk auzia amaitutzat ematen du? Nik uste dut ez da inondik inora amaituta, hor adostasun bat egon da, adostasun horretan ez gara sartuko, familia eta bar daude implikatuak. Kuriosoa edo deigarria egiten zaigu baita ere, hemen lan istripuaren inguruko edo lan segurtasunaren aurkako delitu bat egonik, fiskaltzaren eskaerak eta oso txikiak izan direla orokorrean, eta nahiko merke ateratzen dela langileen bizitzaren edo segurtasunaren aurkako jarduera edo portaera bat izatea, ez da. Baina, Zaldibarren auzian gauza asko daude irekita beste epaiketa bat dago beste delitu baten inguruan, eta hondakinekin edo hondakin industrialarekin dagoen gaur egungo kaosa nola konponduko den hori guztia ere airean dago. Bai, besteak beste aipatu duzu, ez da, ingurumen delitu hori epaitzekoa da, baina hala ere horrelako delitu motek zen nolako bidea dute? Bide zaila izaten dute normalean, ze ingurumen delituak tipifikatuak daude, eta hemen zantzua badaude argiak ingurumen delitu bat egon dela, baina hemen kalteak edo kalteak neurtzerakoan, zailtasun handiak izaten dira gero isunak edo epaiak ematerako orduan. Ez dakigu zertan geldituko den auzi guztia, eta ez dakigu oraindikan ere, inkluso ingurumen delituari lotuta Jaurlaritzak implikazioak izango dituen, edo ez dituen izango. Momentuz, enpresa da ikertua izaten ari dena, baina hor kulpain vigilando bat ere egon daiteke, eta ikusiko dugu epaitegietako bideak zer ematen duen, eta benetan argitzen den Zaldibarko hondamendian egon diren erantzukizunak eta erantzule guztiak. Eta hemen erantzule pribatuak bakarrik daudela esatea, ez zaite egokia iruditzen.
Gaiz aldatuta, bihar ostegunean hasiko du urte politikoa legebiltzarrak, politika orokorreko eztabaida horretan, eta besteak beste adierazi duenez Iñigo Urkullu lehendakariak autogobernuaren eztabaida hori bideratzearen ponentzia abiatuko du. Zer espero du Euskal Herria Bilduk? Bueno, gu entzutera goaz, beti joaten garen bezala, adi egongo gara. Espero, orain arte Urkulluk izandako ibilbidearekin gauza handierik ez dugu espero, ambizio handirik ez dugu espero, guk dakiguna da guk zer uste dugun eta guk zer proposatzen dugun, ezta? Guk uste dugu, estatus berriaren kontua, erresoluzio fase batean sartu behar dela, atzerapen gehiegi egon dira, eta hortik atera beharko luken akordioak, hasieran oinarri eta printzipioetan EAJ-rekin adostutakoa jaso izatea. Guk zer diogu? Guk diogu gutxienez erabakitzeko eskubidea, nazio aitortza bat egon behar duela, eskubide sozialen berme bat eta areagotze bat egon behar duela, eta hemen adosten denaren inguruan berme sistema bat ezarri behar dela eta ez menpekotasun erlazio bat gaur egun daukagun moduan, ezta. Hortik baldin bagoaz, guk gure prestutasuna adierazi dugu eta adieraziko dugu bai bihar ere. Ikusiko dugu zenolako eboluzioa duen gaiak egunetan zehar, eta bestalde ikasturte politiko berriarekin batera datorren urterako aurrekontuak ere adosteko unea iritsi da. Jaurlaritzak baieztatu du inoizko inbertsio sozial handiagoa izango dutela. Euskal Herria Bilduren lehentasunak zeintzuk izango lirateke aurrekontu horietarako? Guk Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aurrekontuak ikusten ditugu negoziazio beste prozesuak bezala, ezta? EAeko aurrekontuak negoziatu edo ikusi eta eztabaidatuko ditugu, Nafarroakoak ere bai, eta Madrilekoak ere bai. Orain arte zailtasunak izan ditugu, ikusi dudulako bere gehiengo absolutuan, gehiengo absolutuaren atzean gordeta dagoen akordioetara iristeko gobernu, borondaterik gabeko gobernu bat, eta ikusiko dugu hor aldaketa bat dagoen edo ez. Hori alde batetik. Eta gero, edukien arabera, ikusiko dugu. Bereik esaten dute aurrekontu sozialak izango direla, baina hori urtero esaten dute. Guretzako, datorren urteko aurrekontuek, bai suspertze baten norabidean jarri behar gaituzte, baina baita ere, aurretik edo pandemiaren inguruan ikusi direnen bat gabezi ere, konpondu beharko lituzkete, ezta? Zen edet, osasun publikoan diru gehiago sartu behar da, lehen arretan horrelako kontuak, edo orokorrean eskubide sozialak bermatzen dituzten partidak aurrera egin behar dute, aurrera pauso bat kualitatiboa egin behar dute. Gero politika industrialean, berrikuntza garapenean, transizio energetikoari bideratutako partidetan ere, aurrerapenak ikusi nahi ditugu, eta aurrekontuak ditugunean, hori zehaztapen gehiagorekin aztertuko dugu eta ikusiko dugu ea badagoen akordiotara iristeko ahalmenik. Gure partez aurretiaz borondate hori beti dago beste instituzioetan dagoen bezala. Eta datorren ikasturtera begira ere, Euskal Herria Bilduren lehentasunen artean, euskal hezkuntza eraldatzeko egingo berri duzuen proposamen hori, ezta? Nik uste dut argi dagoela, euskal hezkuntza sistemak berritze bat behar duela, urgentea dela. Zentzu horretan Bildarratz kontseilarekin ere bat gatoz, hemen herri hitzarmen berri bat eta berritu bat behar dela, hemen egiturazko arazo handiak dituen sistema baten baitan gaudelako, zaharkitua gelditu dena, eta erronka batzuk potoloa ditugu, ez? Adibidez euskalduntzea, euskalduntzeko gaitasuna oso mugatua dauka euskal hezkuntza sistemak, bai de eredua, zer esanik ez B eta A ereduek, eta gero segregazio mota desberdinekin ere arazoak ditugu, eta azken finean, 21. menderako behar ditugun habilidadeak lortzeko garaian ere, berritze, astintzea handi bat eman behar dio hezkuntza sistema. Beraz, oinarri horietan, ea gai garen
agente guztiak adostasun edo kontsentsu minimo batetara iristeko sistema guztia berritzeko. Euskalduntzea aipatu duzu, hezkuntzatik haratago ere egin barrekoa, eta albiste da egunotan Euskal Udallegea auzitegi konstituzionalera heldu dela. Beste behin ere, gauza desberdinak erakusten ditu, nik uste dut auzi edo afera honek, ezta. Alde batetik, subiranotasun falta, nola gauden beti auzitegi konstituzionalaren menpe, eta Madrilen erabakiko dutenen kapritxoen edo intentzioen menpe gaude, ezta. Hori lege askorekin ikusi dugu berritan, eta orain berriro ikusten ari gara. Eta gero, nik uste dut aipatzekoa eta azpimarratzekoa dela baita ere, hemen gutxiengo batek badaukala gaitasun bat baldintzatzeko besteen eginkizunak eta besteen ibilbideak, ezta. Hau Voxen bitartez dator, eta Voxekin hemen daukan representazioa edo ordezkaritza badakigu gutxaren hurrengoa da, baina badute gaitasuna, nolabait ere beraiei interesatzen zaizkien gaiak gure agenda mediatiko eta politikoan ezartzeko. Gauza guzti horietarako gure estatuarekiko harremanak aldaketa handi bat behar du argi dago. Hausnarketa horrekin geldituko gara, Mikel Otero, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea, eskerrik asko hemen Hamaika telebistara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei, nahi duzun arte. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin. Egungo gizarteak duen erronka handienetakoa da klima larrialdiari aurre egitea. Zientzia eta mediku aldizkariek nazioarteko agintariei dei egin diete krisi klimatikoari aurre egiteko neurriak hartitzaten. Irailaren 21 izango den Nazio Batuen Erakundaren Batzar Nagusian eta Glasgowko COP26an euren mezuak oihartzuna izango duelako itxaropenez ekin diote agerkariek. Hain zuzen ere eta mundua COVID-19aren pandemiari aurre egiteko borrokan dela aitortu arren, ohartarazi dute osasun publikoarentzako mehatxu nagusia dela Parisko hitzarmena ez betetzea. 2015an 197 herrialdek sinatu zuten akordio horrek munduko berotzea 1,5 gradutik beherakoa izatea erdietsi nahi du. Editorialaren arabera, aurrerapen batzuk egin dira berotegi gasak murriztuz joateko, baina ez dira nahikoak izan. Erresuma Batuko klima aldaketarako osasun aliantzako baten bidez adierazi du klima eta ingurumen krisari aurre egiteokin bidea ezin dela egon zain pandemiarengatik. Ome Osasunaren Mundu Erakundeko Tedros Adhanom zuzendari nagusiak adierazi duenez, klima larrialdiak dakarren arriskuak txiki utz dezake edozein gaixotasunek dakarrena. IPCC klima aldaketari aurre egiteko gobernuarteko aditu taldeak eginiko txostena frogatzen du temperaturaren igoera txikienak ere gure osasuna eta etorkizuna arriskuan jartzen dituela. Gurera etorriz klima larrialdiare bada urte politiko berrirako zehaztutako erronka nagusia. EH Bilduren kasuan klima aldaketa lehen lerroa nahi du. Arnaldo Otegi koalizioko koordinatzaile nagusiak gogora ekarri du aurten datu oso kezkagarriak agertu direla. Groenlandian lehen aldiz euria egin du. Lehen aldiz. Kanadan muturreko giroak bizi izan dituzte, 50 gradotara helduta. 50 gradotik haratago, ero 50 gradoarekin bizitza ez da posible. Bai? Baina gauza bere ikusi dugu Iberiar peninsularen hegoaldean eta bar. Egungo konsumo eta produkzio ereduerekin bizitza ez da sostengarri izango planetan. Horiala nabarmendu du belaunaldi berriei planeta bizigarri bat utzi ahal izateko orain hartu behar direla neurriak. Bien bitartean itxaso atutxa Bizkaiburu Batzarraren presidentea Hamaikako magazinan izan genuen pasaden astean eta klima larrialdia zarietu zen. Ikusi dugu salako lurrikarak edo beroak zer eragiten dauen edo urak zein darra daukan, ezta? Eta hau ez da bere sortu. Norbaitek sortu dau eta guztion arteko jarrera pertsonalak ere sortzen dabe. Gaineratu zuen garapen ekonomikoa ingurumen zaintzarekin batez badaramagu arazo bat izango dugula. Nik usteot gero eta gehiago ulertzen dugula, hau batera eroaten ez daben gobernu, enpresa eta baita norbanako dugu, edozein gutariko edozein pertsonak gizartetik kanpo gelditzen dirala. Aurretik aipatutako 220 zientzia agerkarik nabarmendu dute elkarlan globala posible izango dela bakarrik herrialderik aberatsenek ahalegin gehiago egiten badituzte, euren kontsuma gutxitu eta munduko gainerako herrialdei lagundu. Iragan urtean bertan behera utzitako Xilaba bertso txapelketa jokatuko da aurten irailaren 18tik aurrera.
hasi eta aste gutxira geratu behar izan zuten iaz be Nafarroa, Lapurdi eta Zuberoko bertso txapelketa. Osasun neurriek alabe hartuta. Orain, ia urte bete geroago, berriz ere hasieratik ekingo diote bertsolariek lehiari. Formatuari eutsi dio bertsolarien lagunak elkarteak, eta aldaketa bakarra parte hartzaile kopuruan izango da. Iazko 28 aldean, 24 arituko dira aurtengoan. 8 saio izango ditu, 4 kanporaketa, 3 final aurreko eta finala. Aurreneko saioa Makean jokatuko da irailaren 18an. Ostean, Muskildi, Hiriburu eta Gabadin izango dira gainerako kanporaketak, urriaren 9 bitartean. Maule Lestarren, Bardozen eta Izpuran emango dira final aurrekoak urriaren 16, 23 eta 30an urren ez urren. Eta finaldia, azaroaren 13an jokatuko dute 8 honenek Donibane Eloitzunen. Aurkezpenean adierazi dutenez, iaz saiorik jaso ez zuten herrietara heltzea izan dute helburu aukeraketan. Eta noski, aurten ere osasun neurriak bete arazi beharko dituztela iragarri dute. Tartean, osasun pasea eskatuz bertsozaleei. Turismoa izan zen, hain zuzen ere, arrazoietako bat pandemia horren beste edatzeko mundu mailan, ez da? Gehiegi mugitzen gara eta toki guztietara eta oso azkar, ez da? Bai, globalizazio honekin, hortara aldatu gea, eta bai turismoa eta turismoarekin lotuta dauden guk esaten dugu industria, bidaiaren industria, ze askotan ez da bakarrik aisialdirako, bidaiari asko daude, asko eta asko munduan zehar, dienako formakuntza, industria arloan ere lanagatik eta beste motivazio desberdinekin, ez? Baina dudik gabe, azkenen hitz nagusiena da turismoa eta horrek egin du, ez? Eragin handiena mugitzeko munduan zehar. Jendeak beharra du ateratzeko? Irrikitan gaude, bai, nik uste dut baietze, osea, igual geratu gara pixka, ez trastornatuak baino olako zerbait ezen, behar dut igual hemenik atera edo oso itxita edo estutuak egoteko sentsazio horrekin, ez, eta igual askatasun beharra edo olako zerbait. 2 urte jarraian San Ferminik gabe. Hortikan gauza asko ikas dezakegu, ez da? Lehenbizikoa San Ferminik gabe bizi daitekela. Zakigu hobek edo gaizkiago, baina bizi daitekela. Nola ikusten duzu? Orain arteko San Ferminekin zeitu behar dugula? Edo garaia da aldaketa bat egiteko? Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu eta horretarako gaurko gonbidatuak dira Ala Itzargandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta aspaldiko partez, Termi Rubira, eta eguerdion, ongi etorria. Mila esker. Gaur hainbat gai, mahai gainean ditugunak, horien artean, osasungintza arloan aurrez aurreko zitak gehiago ematen hasiko direla iraietik aurrera COVID-19aren geldialdi horren ondoren, suposatzen dut berri ona izango dela, ezta? Ikusita zenolako urtea igaro dugun. Bai, printzipioz berri ona da, baina nik uste dute konturatu behar garela bebai hainbat gauzak ez dira atzera bueltatuko, eta gauza bat aipatzekoa dana da, Sagarduik atzo esan zuena izan zen, naiz eta hori kontsulta presentzial gehiago egongo direnak, ezin dugula ahaztu zenolako lan polita egin duen hori arreta telefonikoa. Eta horrekin ni behintzat ez nago bat ere ados, nik uste dut atzera pausu batzuk egon direla, eta ez ditugula berriro berreskuratuko, eta nik uste dut atera behar garela kalera hori aldarrikatzeko. Azken finean, bai medikuek salatzen zuten hasieratik infradiagnostiko bat zegoela, eta hori ez da aldatuko olako tresna jarraitzen baldin badugu erabiltzen. Bai, ematen du banketxen adibidez hartutako bidea jarraituz, Eusko Jaurlaritzak privatizazioaren bidea hartu nahi duela pandemia aprobetxatuta. Lehen
egia esan, orain 10 urte edo, harro esaten genuela, hemengo osasun zerbitzu publikoa Estatu Espainiarraren barruan onenetako gazela, dudarik gabe, baina gaur egun badirudi horretan parekideak izan nahi ditugula eta atzera pausu nabarmenak gertatu direla, eta gure beldurra da hori pandemia esen izango aitzakia hori horretan sakontzeko. Gainera nik uste dut saldu dutela hori berreskuratuko dugula arreta presentziala eta dana dela, ez dakit, beraien erabakia izango balitz moduan, eta da, hartutako, oporrak hartu dituzten medikoak itzuliko direla lanera, ez? Nik uste dut hor, basurton egon ginenean, basurtoko zirekin batera, bildu ginenean Auzo Elkarteen Federaziokoek, esan ziguten izan zen, ez egoelako plantillarik, ez jende gehiago kontratatzeko. Hori da arazo estruktural bat, eta nik uste dut horretaz hitz egin behar dutela, ez? Ez hainbeste telefono arreta zerbitzua eta dana dalako, baizik eta guazen mediku gehiago formatzera, ukitzeko plangintza hobe bat, ez? Eta horretarako nik uste dut lan baldintzak hobeto joan beharko dira, hobera joan beharko direla, eta ez dakit, bultzatzea jendea nahi izatea medikoa izan, edo erizaina izan, edo plantilla hori osatzeko. Eta egia esan, ja urte batzuk ditugunok esan dezakegu argi eta garbi, oraingo zerbitzu publikoaren, osasun zerbitzu publikoaren pertsonalaren arreta, prestakuntza eta dana, zoragarria da, ezin da konparatu oin 40 urte topatzen zenuenarekin. Esan nahi dut alde horretatik nabarmen hobetu egin dela, mesedez, alde materialaren aldetik ez dezagun zera galdu horren aukera eta horren eskaintza ona. Izan ere garrantzi handia du aurrez aurreko arreta horrek, gaur bertan legebiltzarrean Rebeka Ubera Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak hau zioen. Aipatu duzu, ez baldin badu gaizki ulertu, prozesu bat behar dela herritarrek osasun profesionalekin egoteko eta kontsulta presentzialak berreskuratzeko. Prozesu bat egin behar dela. Jakineko genuke, ea prozesu hori asaltzerik duzun. Eta jakineko genuke, zertarako behar den prozesu bat, zergaitik behar den prozesu bat, kontsulta presentzial bat bermatzeko, ez? Hau da, zerk eragozten du momentu honetan, kontsulta presentzialak egotea. Agian izan daiteke egon den antolakuntza ereduak, alegia, osasun profesional pila bat txertatzeko, PCR-ak egiteko, arakatzeko, guztiak lehen arretatik hartu direla, beste herrialde batzutan ez da horrela egin, baina hemen bai, auto hori egin da, orduan zuloak egin dira, beste zulo batzuk tapatzeko. Hortxe Rebeka Uberaren adierazpenak eta izan ere arazo bat izan da azken hilabeteotan, ezta, eta horixe da COVID-19 gaitzari eman zaiola importantzia handia, garrantzia handia, eta badu, ezta, baina aurrez aurrekoa etenda geratu dela, eta beraz gaixotasunen diagnostikoan atzerapena egon direla, ebakuntzak egiterako orduan ere atzerapenak egon direla, eta hainbat herritar oraindik ere itxaroten daudela beraien zitarentzat. Nire gustatuko litzaidakela da jakitea ea zenolako gauzak aldatuko diren, deustuko paka zabalduko da, luzatuko da ambulategiko ordutegia, zenolako aldaketak egongo dira, ez? Ze gauza asko, murrizketa pila bat jaso izan ditugu, eta niri gustatuko litzaidake, nada, jakitea, ea berreskuratuko ditugun zerbitzu horiek, edo ez, edo ja, zuk esan duzu, nahi aprobetzatzen, sartu digutela privatizazioa, hori telefono arreta, eta olako gauzak, ez dakit nik. Adibidez, ez bakarrik diagnostikoan atxerapena egon dela, baita ere haurdun dauden emakumeek salatu dute, ez bakarrik egin behar izan dutela prozesu osoa, baita ere laguntza behar duten paziente batzuek, salan bakarrik egon dira hainbat orduetan zehar, beraz hemen herritarrek kezkatzen duten arazo bat planteatzen da, eta aurrez aurreko hori bueltatzen baldin bada, nolakoa izango da, eta noiz bueltatuko gara lehen genuen aurrez aurreko horretara, ez? Kasualitatez nire alaba zorionez haurdun dagoela, eta espero dugu laizter jaio izatea biloba,
eta ezagutu dugu gertutik horren prozesua, eta nire alaba hain zuzen ere, eta suposatzen dut guztien adibidea izan dela, da nahiko bakartia sentitu dela, bera ordunaldia segurua sentitzeko eta babestuta sentitzeko momentuan. Eta ez dezagun esan txertoarekin egon den katxondeo nolabait esateko, hasiera baten ezin ziren txertatzeko, gero gomendagarria zen, gero orain korrika denok egin behar dira, ematen du, hori gaixotasunaren bidea baino gehiago ematen zirela argudioak txerto kantitaten genuen hori gordetaren arabera, esan nahi dut. Pero nik uste dut bakardaren kontua ez da bakarrik aurdun dauden, bai oso garrantzitsua da, jende nagusia, eta jende nahikotxo behar du laguntza eta babesa, ez dakit, edo behintzat hori babestua sentitzea, nik uste dute, niri bebai tokatu zait joatea urgentzietara eta hainbat medikoetara, eta erizainen lana zoragarri izan da. Bete behar izan dituzte bi paperrez, beraiena eta gero babesa emateko. Azken finean jendea oso bakarrik zeuden hor. Eta orokorrean medikoek esaten dute, paziente bat kontsultara joaten denean, ez dago entzuteko pres, ez dago, nahikoa dauka berarekin, bera daukanarekin, orduan, ondokoak egin behar du papera, jakiteko zenolako pausak eman behar diren, ez dakit, nik uste dut garrantzi eman behar digula zaintza hori, nik uste dut pandemia garaian ikasi duguna izan da, ze garrantzitsua den zaintza, eta nik uste dut esparru honetan bentzak galdu dugula hori, ez dakit nola esan, akompaniamendu hori, nik uste dut oso garrantzitsua dela. Jende nagusientzat, aurdun daudenentzat, guztiontzat, ze nik uste dut medikura joaten garenean oso ahul senditzen gara. Ez bakarrik gorputzez, fizikoki baizik eta mentaliki, orduan nik uste dut hori bebai oso garrantzitsua da berreskuratzea ahalik eta laster. Uzterketa horrekin amaituko dugu gai hau, hurrengo gaira pasatuko dugu, zaintza aipatu dugu, amatasuna ere aipatu dugu, eta horri buruz ere hitz egingo dugu, izan ere datuek erakusten dute azken urtean jaiotza-tasak behera egin duela nabarmen gainera, eta jaiotza-tasaren beherakada horren atzean ea zer egon daitekeen hausnartzera gonbidatzen zaituztegu. Nola ez da jaitziko. Aurreko astean ibili ginen prekarietatea ez hitz egiten. Ez baldin badauz lan baldintza onak, edo lan duin bat topatzeko aukera, etxe bizitza, alokairu enpresoa baldin badago horrela, proiektu bat egiteko jendea birritan pentsatzen du, edo 3 edo 4. Nik uste dut bai egon aldira, hainbat gauzak aipatzeko, emakumeen igual beste nolako proiektuak dituzten bere bizitzan, eta ulergarria da, baina nik beba ikusten dut oso zaila dala, beste aldetik zenolako etorkizuna edo itxaropena daukagun gaur egun, jendea zelan ikusten duen mundua, ekartzeko beste pertsona bat. Igual, ez dakit, niri gustatuko litzaidake jendea pentsatzea bebai, igual beste aukera batzuk egon daitezkela hori, jendea ume bat adoptatzea edo dan alakoa, hainbat ume dauz familia baten zain. Eta batzutan igual aldrebez pentsatu behar dugu, nik ume bat nahi dut, baizik eta ume horrek familia bat behar du. Ez dakit, nik uste dut gai oso pertsonala da, orokorrean. Eta bakoitzak bere iritzia dauka, eta ez dakit. Baina kanpotik ikusita bebai eskertu behar dugu migrantei, ze haiek bai hausartzen dira, igual egoera prekarioago batean, umeak mundura ekartzera, eta haiek izango dira gure releboa. Bai lan egiterako orduan, eta pentsioak ere ordaintzerako orduan, eta ez dakit. Uste dut, arrazoi ekonomikoak begiarazten ditugula erraz, ez da? Emakumeren pegrekarizazioa da horietako bat, zalantzerik gabe, izango balute gizonek seguru askoz lehenago izango luketela. Horretan ez dago niretzako inolako zalantzarik, beraien aukerak askoz handiagoak direla, bere berme profesionala zein ekonomikoa oso altuagoa izan ez arren altuagoa daz, inolako dudarik gabe, zemotatako bizitza eta bar, zurekin bat nator ere ez da nolabait tragedia bat gure ume gutxiago izatea, ze badaude beste aukera
handiak, posibleak, eta nik uste dut beharrezkoak, umeak badaude, mundu internazionalizatu honetan oso erraz litekela adoptatzea adibidez, baina nik uste dut ere badago hirugarren gauza bat, eta da, zemotatako zibilizazioa sortzen dugun. Esan nahi dut, gero eta individualistoak garela, gero eta gure berme pertsonala eta ekonomikoa bilatzen dugula beste gauza guztien gainetik, adibidez, orain seme bat izateko eskatzen ditugun bizi baldintzak askoz altuagoak dira orain dela 30-40 urte baino, dudarik gabe, eta gero ere badaude beste arrazoi, gizarteko arrazoi psikologiko bat, niri deigarria egiten zaitzelan dudarik gabe kapazak izan gaitezke izateko etxean txakur bat, 2 edo 3 adibidez, eta ez seme alaba bat izateko. Esan nahi dut, hori hausnartzeko gauza bat da. Nik uste dut hor badaude ere gure zemotatako gizarteak dugun bizigaren sortzen dugun eta bar. Ez dakit nik txakurraren gainean gure ezintasunak hori erreflejatzeko kapazak garen, edo hori baino gehiago gugara horren zera jabea, edota errezago transmititzen diegu gure sentimenduak eta beste pertsonekiko ez garela kapaz. Esan nahi dut, gure gizartearen ezintasunaren ispilu moduan hartu beharko genuke ere gaia jakina ikusita argi dago zemotatako ezintasun ekonomikoak dauden hori baino lehenago, eta importanteagoak dudarik gabe seguru aski. Baina badaude beste azpiko zera egitura eta azpiko zera konturatzen ez garela nik uste dut argi eta garbi. Hainbat errependituen gaia da, gainera tartean daude bakoitzak zer nolako pentsaera duen, ezta? Hemen iritzi guztiak dira onak, baina bai egia da azken finean edo geroz eta ume gutxiago jaiotzen ari direla, edo eta emakumeek geroz eta atzerago, hau da, adin gehiago hori da beranduago direla amak, eta hori da, esan duzuen guztiaren erantzuna, ezta? Azken finean bizitugun testu ingurua, lan arloan dauden erabakiak, eta bar. Bai, azken finean gero eta beranduago hori pentsatzen baldin baduzu ama izatea, gero eta arazo gehiago ukiko dituzu, hori argi dago. Nik uste dut hori bai gainean dagoela, baina zuk esan duzuna. Nik uste dut orain lehentasunak aldatu dira, eta bebai nahi dugu ume bat eukitzea egoera honean, eta batzutan egoera hori ez da heltze. Batez ere gaur egun krisi ekonomiko batean eta osasun krisi batean. Eta ezitzeko arazoak sortzen direla. Zan nahi, gero eta beranduago, gurasoak nagusiagoak izaten, igertzen dira. Babes burbuia baten sartzen ditugula, beraz, babesten dugu seguru aski gehiegi, gero permititzen ez diegun hainbat gauza, hori hezkuntza munduan ikusten da argi eta garbi aspaldiko urtetan horren bide hartu dugula. Dena den gogora dezagun ere badaude beste populazioaren sektore bat askoz gazteago izaten duela, zuk aipatutakoa, esan nahi dut, beraz hor, nik ziur nago hori aldatuko dela, azken finean hori pentsamendu edo bizizateko arazoa dela, baino ez, esan nahi dut, horiek ere sartuko direla gure gurpil zoro honetan eta erantzuna berdin izango da, ze gauza horietan guztiok gauza bera egingo genuen paper horretan, esan nahi dut ez da inor kulpabilizatzeko tokien, baizik eta azaltzeko eta saiatzeko konponketak bilatzen, ez da? Bai, arazo estrukturalak daude, testu inguru batean bizi gara, baita ere kulturak badu zerikusia, ez da, erabaki hauekin, ez da berdina, erabaki hau egitea duela 50 urte gaur egitea baino, eta gainera azaldu zuen guzti horiekin batera, ez da, mentalitate edo paradigma aldaketa bat ematen ari dela, geroz eta individualoagoa
individualistago garela eta horren muturrean kuriosoa den fenomeno bat ere bada, antinatalista fenomenoa, esaten duena, hori oso eskorra dena munduarekin eta zertarako, ez, ekarri umeak mundu honetara. Ez dakit horren berri izan duzuen? Bueno, nik uste dut, sorionez mota askotako teoriak sortzeko aukera dugun mundu honetan eta errezago zabaltzeko, batez ere fundamento filosofiko handirik ez dutenak, baina, bueno, nik uste dut azken finean arazo honen beste izpide eta ondorio logikoa dela agertzea horrelako erantzunak. Dena den kuriosoa da, eta nik uste dut hori ere ez dela kasualitatea, horrelako datuak, adibidez Europa mailan, gehien ikusten diren gizartetan dira estatu italiarrean eta estatu espainiarrean, esan nahi dut ere horretan zerbait aztertu beharko genuela. Esan nahi dut, Ipar Europan ere datuak ez dira horren larri naiz eta tendentzia antzekoa izan. Bai, testuinguruarekin eta egoera ekonomikoarekin, soziopolitikoarekin zerikusia izango dute segurasko eta testuinguru horretan, gaur ere, berriro ere, argindarraren prezioak goia jo du, nahiz eta atzo, Espainiako gobernuak neurri batzuk iragarri zituen eta ikusiko dugu horren laburpena argindarraren prezioaren igoerari dagokionez. Berehala erantzun die Espainiako Foro Nuklearrak ministroen kontseiluak asteartean onartutako neurriei. Sánchez gobernuko presidenteak argindar konpainien gehiegizko irabaziak murriztuko dituztela iragarri zuen, eta zentral nuklearrak ixteko mehatxua bota zuten argindar konpainiek ordu gutxira. Foro Nuklearrak kaleratutako oharrean adierazi du jasotzen dituzten sariak txikituz gero ez dela errentagarria izango zentral horiek mantentzea, eta salatu dute neurriok indarrean sartzekotan zentralak ixtera behartuko dituztela. Gainera ziurtatu dute jakin izan balute etekinak txikitu beharko zietela ez luketela baimenak berritzea eskatuko. Hain zuzen, neurri horien bitartez behin-behinean argindar konpainiek 2.600 milioi euro gutxiago jasoko dituztela kalkulatu du Teresa Ribera Espainiako trantsizio energetikorako ministroak. Kopuru hori kontsumitzaileei bideratzea da gobernuaren asmoa, eta horrekin batera, beste zenbait neurri ere onartu zituen atzo ministroen kontseiluak. Besteak beste, fakturari eragiten dioten zergak murriztuko ditu aldi baterako, eta energia konpainiek ordaintzen duten 7% argindar sorkuntza zerga barkatzen jarraituko dute beste urte erdiz. Horiekin eta beste hainbat neurriekin, faktura 22% murrizteko helburua jarri du gobernuak. Bien bitartean argindarrak enegarren ez hautsi du errekorra. Asteazkenean 172,78 eurora heldu da megabat orduaren prezioa. Asteartearekiko 13% igoera erregistratuz eta agerian utziz berehalako neurrien beharra. Hortxe, azken asteetan bizi izan dugunaren laburpena, ezta? Honez gero, ia buruz dakigun datu guzti horiek, ezta? Eta atzokoa, mehatxu hori, ez, elektriken partetik, energia nuklearra edo nuklearrak itxiko dituztela. Onartezina, guztiz onartezina, mafioso hutsak dira. Nik askotan esan dut, aste honetan zehar, astelenean pentsionistak deitu zuten hori manifestazio batera, nik uste dut jendea ara joan ginen, bihar arratsaldeko 7etan Euskadi plazan antolatuko dugu bai ekologistak martxan, bai auzo elkarteen federazioak konzentrazio bat, eta nik uste dut bada garaia, aldarrikatzeko zerbitzu publiko duin eta garbiago bat. Nik uste dut pairatzen ari garen egoera onartezina da. Zoratuta daude. Hori, neurriak atzok komentatu genuen gure artean, antolatzaileen artean, igual neurriak ateratzen baldin badira, igual jendea ez da joango mobilizazioetara. Konturatzen baldin basa zenolako mehatxoak egiten dituzten. Gainera, komentatu genuena, zerga jeistea ez da irten bidea. Azken finean, zergak eusten dituzten gure zerbitzu publikoak, bai, esan duguna, osasuna, hezkuntza, hortik ez doa irten bidea, eta ez da nahikoa.
Badago hori gizarte bonoa, baina lortzeko burokrazia itzela egin behar duzu, beraz dago donoren eskura. Gero, irizpide batzuk bete behar dituzu, beraz, jende guztia ez dauka aukera hori eskatzera, eta hori, bai, hobekuntzak atzoko neurriekin batera etorriko dira, baina ez dira nahikoak. Eta nik uste dut, hori, salatu behar dugula olako egoera, eta nik uste dut borondate politiko bat egon beharko dela, buelta emateko. Gai hau iruditzen zait, politikoki ere neurriz kanpo alde guztietatik ikusita. Zelan esango diogu jendeari demokraziaren sinestea? Nork agintzen du Espainiako estatuan? Nor dauka benetako soberania? Osea, hauek ere kapazak dira kapitalismoaren lege arruntak bere onera mugitzeko edo baldintzatzeko ere badute horren boterea. Esaten digute, ni gutxienez nire garaian ikaslei erakusten nien, zelan eskari eta eskaintzaren mugitzen dela sistema kapitalista. Hauekin ez, orain, igo denean berriro ere eskaria, prezioak igotzen dira, nola ez. Gu beti ikasi eta irakatsi dugu guztiz kontrakoa, baldin eta ez badago, eta hori da, benetan denok dakigunez, baldintza monopolistikoak. Eta horren kontra, adibidez, Estatu Batuetan badago lege antimonopolista bat, baina badirudi, Espainiako estatuan ez dela funtzionatzen, edo ez dela zertarako balio. Eta gainera, ateratzen dira gauza batzuk, benetan ja, soberaniaren auzian jartzeko adibidez, Zamorako urtegietan gertatu dena. Osea, nor kontrolatzen du uraren erabilpena Espainian? Enteratu gara, adibidez, Iberdrolari interesatu zaionean bere etekinak gainera igotzen direnean are eta gehiago izateko, erabili dute urtu arte ia denon ura, beraien energia elektrikoen sortzaileak etekin gehiago atarala izateko, hau da, denon urarekin. Hau da, denon izan behar den baliabide natural batekin. Orain esaten zaienean, agian mugatuko zaie atara duten etekinak, kapazak dira, egiteko enbido bat denen aurrean, bizpairu enpresa baino ez, esanez, kapazak dira, beraien enpresa nuklearrak izteko. Beraiek kapazak badira, baldintzatzeko hain beharrezkoa den gauza bat energia bezalakoa, nork agintzen du demokrazia honetan? Eta denok badakigu horren atzean zer dagoen, hau da, boterea, ez dezagun galdu galan adibidez Iberdrolaren jabea non bere zergak ordaintzen dituen eta noren laguna den eta horien atzean zer dagoen, esan nahi dut. Beste hainbat gizarteetan hori baino gutxiagoren truke egon dira izugarrizko matxinadak. Ulertezina da zelan horren aurrean hemen ez direla gertatzen. Oso erakusgarria, gertatu den guztia, esan duten guztia eta egin duten guztia, baita ere, oso ziur egon behar dira duten boterean, hori guztia egiteko eta jakiteko ez dutela erantzunik izango gainera. Eta gainera, bide ematen diote, urrengo gobernu motari hori bidea irekitzen, zer esango genuen PP edo Vox egungo balitz gobernuan, honi leporatuko genien zera arazoa, baina con el gobierno más progresista del mundo mundial ere, kapazak dira egiteko, eta pena bat da, baina eskuineko eta fasisten bidea zabaltzen zaio honen bidez, argi eta garbi. Ostegunean itzordua beraz Bilbon. Eta deustukoek daukate beste aukera bat, zutabe bat antolatu dute gora deustu mugimenduak, hemendik ateratzeko, Iberdrolako bulegotik ateratzeko zutabe bat joateko kontzentrara, 6:30 Luis Pogo 42. Eskerrik asko Alaitzar Ganoña, eta eskerrik asko Fermin Rubilalta gaurkoan hemen izateagatik. Jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiak Udane Arbeo lankidaren eskutik, ondo izan.
mapa galaktikoan. Dena prestago